Bai, oso desberdina da, ze bueno, antzerkian hortxe zaude eta histori bat kontatzen duzu hasieratik bukaerara, eta bueno, ba, publikoaren erantzuna ere hortxe daukazu, o, bai parra egin behar badu, bai neharri behar badu, bai eo zer delata, eta erantzuna hortxe daukazu, eta telebistan berriz, ba ez dakizu ez nolako emaitza izango da, baina bueno, bestalde ere, ni telebistazko gustatzen zaiz, aktore bezala, ba, bueno, ba, asko entrenatu behar duzu, ez, gauzak oso azkar egin behar dira, denbora gutxin, eta, bueno, ba, entrenamendu bezala oso ondo dago, aktore bat entzat. Zineanik egia esan, esperientzia gutxi daukat, egin dut, gauza batzuk egin ditut zinean, eta gustatzen zait ere asko, magia handia daukala zineak.